Kaixo, Iruñen naiz Arkakuso sareetan eta Euskararen egunean hona dator bi gauzetaz gogoraraztera. Bata, hizkuntza bat superpolita izan daiteke, baina palategian ze polita den esaten uzten badugu eta bakarrik urtean behin ateratzen dugu eta esaten dugu ze euskaldunak garen, ez du ezertarako balio. Egin behar duguna da hitz egin. Hizkuntza horretan edukia kontsumitu, hau da, euskaraz bizi. Kalean bizi gure lagunekin, bizi institutuan eta baita etxean eta kalean lagunartean ere. Eta baita sarean ere, sare sozialetan adibidez. Horretaz gain, bigarren kontua. 10 urte daramatzat YouTubera bideoak igotzen, beste plataformetan Twitchen zuzenekoak egiten, Instagramen, TikToken, baina ni baino lehen ere asko ziren egondakoak blogekin, YouTubeen, ez ezagutzak zu esan nahi gure aurretik ez dela inor egon. Eta, geroz eta gehiago gara, euskaraz edukia sortzen duguna. Zan YouTubeen adibidez Andrea González eta Ibai Romero. TikToken ere ezagutzen ditudunak, baina niretzat ere ibili munduaken bideak ere mundialak aipatu dana gain. Instagramen ere Twitchen bagaude jokozale pilo bat. Beraz, sartu, hemen utziko dizudan webgunean zernonikusi.eusen eta bertan eduki sortzaileak atalean topatuko dituzue gustu ezberdinetarako plataforma ezberdinetan eta nahi duzuen eduki sortzaile guztiak. Beraz, sartu eta mesedez, sarean euskaraz egin, baina mesedez euskaraz bizi. Ez izatea bakarrik egun batean, abenduaren 3an ateratzen duguna edo korrika etortzen denean, denok euskaraz egitera. Euskarak behar gaitu eta guk ere euskara behar dugu.